Eman, oin bai, ondo dihoa da, ondo da. Laminak eta gentiak eta, bai? Gure ametsak esna betetzen dira, lagunekin itsasora begira. Gero eta modernoago, zorionez aukera daukagu oparo, laizter izango dugu eta oso pozik nago, euskara eskolazteko tresna bat gehiago. Las portas su barra a clau. Horren aukera, ez da? Zer nahiago zu, Marseillara joan ala Bordelera. Aukeratu. Bordelera, orduan nere aldera. Hementxe, takata, nere ondoan. Berriz. Pasaz pelpon, zuek ere kantatu, Pasaz pelpon, ni lehenengo zuek ero, beto, venga.
Pasas pel pont, zuen txanda. Los carrillos, las portos son cubiertas. Pasas pel pont.